Santuaren izenean, jauna zurekin, senideok, aitor dezagun nikotasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erroki jauna, Kristo erroki jauna, erroki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Haintza zeruetan jakoikoari, eta bakea gurean pareko zutei. Baina hori eta ere zaitugulako, gorazu, ereina, duazu, gorespen zuri, hauspen zagur, eskerrak zuri. Jainko jaunak, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren dots aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun benean. Aitaren eskupinean jarri izaudezu, erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goiko Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin batean, jainko aitaren erretan. Amen. Egin ezan notoituz. Zuri, jaun handi hori, apalik eskatzen zugu, Andres apostolu santua, zure elizaren predikari eta zai izan zen bezala, izan dadila beti zure aurrean, gure aldeko errekutzaile, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zure bide Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak erromatarrei. Zure ahoz aitortzen baduzu Jesus jauna dela eta zure bihotzean sinisten baduzu jangoikoak hilen artetik piztu zuela salbatuko zera. Bihotzez sinisteak zuzentasuna dakarkigu eta ahoz aitortzeak salbamena. Liburu santuak honela dio, harengan sinisten duena ez da lotxapai geldituko, ez baitago bereizkuntza egiterik, judutan izan edo grezian izan, bat bera da guztien jauna, ari dei egiten dioten guztientzat esku zabala. Izan ere, jaunaren izenari dei egiten dion guztiak iritsiko du salbamena. Nola ordea dei egin, harengan sinisten ez badute. Nola sinistu, haren entzuterik ez badute. Nola entzun, nork otseginik ez bada, nola otsegin hartarako bidalirik ez bada. Liburu santuak dioen bezala, bai ederrak, berri onak ekartzen dituztenen oinak. Ez diote ordea, denek aditze ona egin berri onari. Isaiasek dioen bezala, jauna, nork sinistuko du guk esandakoa. Esanetik dator beraz sinistea. Esan gaia berriz, Kristoren hitza da, baina nik diot, ez aldute entzun, bai noski, lur osoan zabaldu da haien mintzoa, eta haien hitzak lurbiraren azken mugaraino, jaunak esana. Erantzun salmoa, lur guztira zabaltzen da haien hotsa. Lur guztira zabaltzen da haien hotsa. Hortziak jainkoaren ospea du zabaltzen, zeru urdinak haren eskulana iragartzen. Lur guztira zabaltzen da haien hotsa. Bidaltzen dio hitza egunak egunari, berri ematen gauak gauari. Lur guztira jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek Galileako itsas bazterrean zebilela bi anaia ikusi zituen, Pedro deritzan Simon eta haien anaia Andres, itsasoan sareak botatzen arrantzaleak baiziren, eta esan zien, zatozten erekin eta giza arrantzale egingo zaituztet.
haiek bere sareak utzi eta jarraitu egin zioten. Handik aurrera zihoala, beste bi anaia ikusi zituen Santiago eta Juan, Zebedeoren semeak, itsasontzian sare konpontzen ari zirela, bere aita Zebedeorekin, eta dei egin zien. Haiek ere, berehala ontzia eta aita utzi eta jarraitu egin zioten. Jaunak esana. Gaurkoan apostoluetako bat ari gara ospatzen, San Andres hain zuzen ere, Pedroren anaia. Jesusek modu honetan aukeratu zituen bi anai, Pedro eta Andres, eta bestetik, Santiago eta Juan, laurak arrantzaleak. Eta Pedrori eta Andresi honela esan ziren, zatozte nirekin eta nik egingo zaituztet giza arrantzale. Hau da, haien ofizioa, Jesus ikusten da evangelioa, Jesusek estimatzen zuela. Arrantza baita ere, artzantza baita ere, eta garaiatako ofizioak estimatzen zituela Jesusek. Baina beste bat importanteagoa bezala edo eskatu nahi die egin dezatela bere izanean, giza arrantzale izatea. Arimak jangoikoarentzat, bere erreinuarentzat, bere berrionarentzat irabaztea, hain zuzen ere. Eta Pedrok eta Andresek, baita Santiago eta Juanen bezala, dara utzi eta Jesusi jarraitu egin zioten. Agertzen zaigu Andres, beraz, 12 apostolu horien artean, pentsatu behar dugu, gure Elizaren lau ezaugarriak aipatzen dugunean, laugarrena dela apostolikoa dela. Esaten dugu Eliza dela bat, bakarra, dela santua, dela katolikoa, eta dela apostolikoa. Eta horrek esan nahi du apostoluek emandako testimonioaren gainean eraikita dagoela Eliza. Hain zuzen ere, haiek ikusitakoa, haiek entzundakoa ezagutzera eman digutelako ezagutzen gainera fidea. Eta gainera ez hori bakarrik, ez da bakarra ezagutzera eman zutela, baizik eta beren odola isuriz haien testimonioa seiatu bezala egin zutela. Pentsatu behar dugu, bere bizia ematen duen pertsona baten testimonioak zenbaterainoko balioa daukan. Eta hala gertatzen da apostoluek emandakoarekin. Gaurkoan Andres ari gero ospatzen tradizioak dioenez, ekialdera jo zuen, batez ere Rumania, Rusia dira, eta azkenik martiri zuten gaur egungo Grezian. Ezaguna da, beste apostolu batzuen eriotza ez dugu egin ezagutzen, baina San Andresena ezaguna da, hola, ekiz moduko gurutze batean josi zutela. Oso gauza gogorra zen, oso gauza desagarria zen, baina han bertan josita hil egin zuten. San Andres modu hortan martiri hil egin zuten Greziatan. Gaur egun ekialdean ere halako debozio berezia dauka Andresek. Eta ekumenismoaren ikuspuntutik nik esango duke oso importantea dela. Gaur egun aurrera pausa handiak egin dira ekialdea eta mendebaldearen artean. Eliza katoliko latinoa eta orientalak eta bestaletik ere Eliza ortodoxoekin batera. Ezinbestekoa dugu, aurrera pauso horiek gaur egun erresagoa da, beste komunikabide ezberdinak badaude munduaren astuagoa dago, gure artean aurki ditzazkegu ortodoxoak eta egin daitezke katolikoak lehen katolikorik ez zegoen tokitan, eta horrek elkarrizketa, gertutasuna eta oiepenak bultzatu ditu. Horregatik Eliza katolikoak eta baita ortodoxoek aurrera pauso handiak egin dituzte batasunaren bidean. Gaur eskatzen dugu San Andresi, guztia egiten, ortodoxia maioria dut guztia egiten, beste debozio dioten San Andresi eskatzen dugu ere Elizaren batasunaren alde. Kristauen batasunaren alde, kristau guztiok Jesus hartzaile zela.
aipatzen eta aitortzen dugu guztiok, danok hartalde bakarra osa dezagun. Eta egin dezagun gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki, krisialdi ekonomikoa dela eta gehien sufritzen ari diren pertsona guztien alde. Hartu dezatela laguntza, lagun urkoarengan, justizia, estatuarengan, inork ez ditzala alde batera utzi, eskadezagun jaunari. Eskadezagun baita ere, mundu osoan dagoen pandemia lehenbailen bukadin jangoikoaren laguntzaz, jangoikoaren indarrez, santuen bitartekaritzaz, gaurkoa bereziki sanalditzena eskadezagun jaunari. Entzun aita honak biotzez egiten dizkizun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jainkoan guztiuna, zure gogoko egin gaitzala Andres Apostolo Santuaren egunean egiten dizugun eskaintzak eta egizu guk hartzean bizia eman dezaigula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun, zuekin, hor biotzat, eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen online eta betizuri eskerrak ematera jauna baita guztiz santu jangoikoan guztiun betireko hori Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Apostoluen oinarri ginean, eraiki bai duzu zure izan, mundu honetan betiko izan dadin, zure santutasunaren ezaugarri eta gizonenako guzti irakus dezaien salamenaren berri honak. Horregatik, jauna, orain eta beti, aingerutate guztiekin batean, bihotz guztiaz kantatzen duzu. Berri zen eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez.
gogoan izan. Jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu maitasun Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzailearekin eta ez gizon guztiekin batean. Gogoan izan. Jauna besteko itxaroten batean gure sedideak eta egitako guztiak aritzazu zure aurpegian bitan. Errukizak izkidu horren, guk guztio betiko bizitzen etxidezagun. Jangoikoaren Ama Maria Batzuarekin, San Jose Geresetarrekin, Apostolu Santuekin eta gizaki guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure serbiak bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko guztiun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Eta zegoetan zera, santu izabedi zure izena, etorreni zure arrekoa, egin zure naia, zegoetan zera gurean ere. Hain guztiago gure hogia, markatu gure zorrak, gure gure zerri markatzen gure zero, eta ez gure atera gehitzazu jauna gaitz guztietatik epai duzu bakea gure bigotan. Zure errukiak eskarpenak garri bizi daitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxarotenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esnada apostoluei bakea uste duzuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan ezera, eman dozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizibetzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, eman duzue bakea ekarri. Jangoiko egin dutxa, zuk entzen duzu, ekatuak, una hemen jangoiko egin dutxa,
sortuak bezala Jesusekin nekeak eramanik, zeruko aintzan arekin bizitzea iritsi dezagun. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin. Benetan zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semiak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren bakean.